Soldata galera emakumeok lan arloan jasaten dugun diskriminazioaren adibide bat, baino ez da. Kutsu matxista duen informazioaren uholdeak normalizatzea eta emakumeok bizi dugun desberdintasuna betikotzea eragiten du. Politika publikoak ez dira bidezkoak, ez dute modu berean eragiten eta ez dituzte ondorio berberak emakumeentzat eta gizonentzat. Jasarpenak eta estres luzeak eragin eta hil egiten ditu emakumeak, gauez eta poliki. 5 orduro sexu eraso bat estatu espainolean. 102 emakume erail dituzte Euskal Herrian 2013-tik. Matxismoa gure pandemia. Eta txertoa noizko?